Bi planetako biztanleak erritmo, musika eta dibertsio intergalaktikoaren zaindariak izan dira mendeetan zehar. Haien festen danbatekoak oihartzuna izan du beti beste planeta guztietan eta asko izan dira bertara bizitzera joan direnak, hango bizi poza eta laitasunak erakarrita. Baina duela urte batzuk, Bit planeta zoragaitzean erori zen espezie ezagun batek erasotu eta haien musika eta ritmoa lapurtu zienetik. Ordutik isiltasuna zabaldu da Bit planetan zehar eta bitiak geltotasunak eta tristurak hartuta asperdura maigabe batean murgilduta bizi dira. Duela hilabete batzuk ordea, bitien asanbladak egoera honekin amaitzea erabaki zuen eta misio espazial berezi bat abiatu zuen olatu talka jaialdi ospetsuan parte hartzeko. Bere helburua, bita, gruba eta rifa berreskuratzea ondarretako hondartzan ospatuko den Sound System jaialdi intergalaktiko eta zoroaren zurrunbiloan murgiltzea. Ez ezazu galdu eta anima zaitez zu ere bai parte hartzen.